Orain arte, lau edo lau baino aktore gehiago batera filmatzeko, kamera taldearen kanpoaldean kokatu dugu. Orain, ikusiko dugu, taldearen barrualdean ere koka daitekeela. Hori eginezkero, berehala somatuko duzue taldea bitan banatu dugula. Oro har, horrela filmatzen dugunean, oinarrizko hiru formulaz balia gaitezkeela esan dezakegu. Ikus ditzagun. Dagoeneko badakigun bezala, eskena bat abian jartzeko egoeraren plano batez balia gaitezke. Aurkezten ari garen eskenarako egoeraren plano hori bat kokagunetik har daiteke. Bi kokagunetik, soilik eskenako aktorerik garrantzitsuena hartuko dugu. Eta hiru kokagunetik, gainerako aktoreak. Iraupen laburreko eskena bat muntatzeko, honela egin dezakegu. Bat, bi, iru, bi, iru, bat. Iraupen luzeko eskena bat muntatzeko, honela egingo dugu. Bat, bi, iru, bi, iru, bat, bi, iru, bi, iru, bat. Beste aukera bat da kamera taldearen barrualdean kokatzea. Horrela, taldea bitan banatzen dugu. Kameraren bat kokagunetik, bost aktoreen egoeraren planoa lortzen dugu. Bi kokagunetik, bi aktore hartzen dugu. Eta hiru kokagunetik, beste hiru aktoreak hartzen ditugu. Iraupen laburreko eskena bat muntatzeko, honela egin dezakegu. Bat, bi, iru, bi, iru, bat. Aktoreak, aktore kopuru berdineko bi taldetan bana daitezke, baina irudien aldetik interesgarriagoa da alde bakoitzean aktore kopurua ezberdina bada. Lerrokaturik dauden bost aktore filmatzeko, kanpoaldeko eta barrualdeko angelu kontrajarriak erabiliko ditugu. Kameraren bat kokagunetik bost aktoreen egoeraren planoa lortzen dugu. Plano hau kamera kanpoaldeko angelu kontrajarrian kokatuz hartuko dugu. Eta barrualdeko angelu kontrajarrian dagoen bi kokagunetik hiru aktoreak nabarmentzea lortuko dugu. Eskena muntatzeko, honela egin dezakegu. Bat, bi, bat, bi, bat, bat.